Raúl Vera Group taldeak Kromatika aurkezten du, bere estudioko lehen diskoa. Eskala kromatikoa nota guztiak dituen eskala da. Ohiko eskalak 7 nota dauzka, baina benetan 12 nota daude guztira. Koloreen portaera kromatikoarekin jolastu nahi genuen. Diskoak kolore ugari dauzka, estilo mota asko jorratzen ditu. Era askotarikoa da, eta ikutu hori eman nahi izan diogu. Jazzak eta rockak bat egiten dute diskoaren oinarrian, baina Raúl Berak beste hainbat generotan jartzen du arreta, esaterako bluesean eta soulean. Abestiren batean funkera doa, eta beste batean bebop harmonia ikutzen da. Denetarik jotzea gustatzen zaion gitarrista naiz, horrek bereizten nau. Klasikoen artean Joe Pass eta Montgomery atsegin ditut, baita musikari modernoagoak ere. Scott Henderson edo Alan Howard asko gustatzen zaizkit. AC/DC ere gustokoa dut. James Taylor, denetarik influentzia asko dauzkat. Raúl Berak 10 kantu original konposatu ditu. Gitarrista katalana Gasteizen bizi da, 12 urterekin hasi zen gitarra jotzen, bere kontura, autodidakta da. Nire familian beti maite izan dute musika. Nire arreba abeslaria da, aitak gitarra jotzen zuen, eta beraz txikitatik entzun izan dut musika etxean. Kantak azaltzen joaten dira. Etxean jotzen zaudela ideiak sortzen dira eta gustokoa daukazuna grabatzen duzu. Gero gauzak garatuz jaiotzen dira bestiak. Nik ez dut gai zehatz bati buruzko kantarik egiten. Hori niretzat ez litzateke naturala izango. Raúl Vera Group hirukotea Blas Fernandez eta Daniel Ortega musikariek ere osotzen dute. Dena dela zuzenekoetan taldea haunditu egiten da. Talde elektrikoa da, jazz fusio elektrikoaren ohiko egitura dauka. Oinarrian bateria, basua eta teklatuak, eta gero bakarlari gisa Abraham saxoarekin eta ni neu. Melodiak gitarrarekin jotzen dira eta orduan jendeak batez ere bertan jartzen du arreta. Dena dela, gero denentzako egoten da espazioa. Bertoko eta nazioarteko kolaborazioak izan ditu diskoan. Mauri Sanchez organista eta Steve Weingart Ipar Amerikako teklista bezalako musikariak. Gure lana erakusteko gogo handia daukagu. Disko bat grabatzen duzunean, era batera jotzen duzu eta gero zuzeneko guztiak ezberdinak izaten dira. Improvisazio asko dago eta beti dago zerbait berezia. Horrek motibatzen hau, beti berdina joko banu aspertu egingo nitzateke ziur asko. Raúl Vera Group zuzenean izango da apirilaren 11an bere Kromatika aurkezten Muskizeko kulturetxean.